Ongi etorriak gure seskulari saiora. Gaurkoan gizon eta emakumeen bizitzetan gertatzen diren aldaketa garrantzitsuei buruz hitz egingo dugu. Menopausia eta andropeniari buruz alegia. Saioan zehar hauek azaldu eta gure sexualitatean zein eragina izan dezaketen aztertuko dugu. Aitziber Estonba sexologari eginiko elkarrizketan menopausia zer den azalduko digu. Eta hurrengo saioan gizonezkoen andropenia. Hasteko hona hemen gizartean aro honi buruz dauden mitoak. Menopausia garaian emakumeek bizi dutena gaixotasun bat da. Hormona gabeziak sortzen duen gaixotasun bat alegia. Gezurra. Egia da, menopausian progesterona eta estrogeno gutxiago sortzen dugula. Eta horrek aldaketa ugari ekartzen dituela, baita sintoma ezberdinak ere. Baina inolaz ere emakumeak ez gaude gaixorik. Gizonek ez dute menopausiarik bizitzen hilekorik ez dutelako. Gezurra. Emakumezkoetan bezala, gizonezkoek ere garai honetan murgiltzerakoan aldaketak bizi dituzte. Honi adituek andropenia deitzen diotelarik. Gizon eta emakumezkoen menopausia eta andropenian desberdintasun batzuk dauden arren, sintoma ugari antzekoak izaten dira. Menopausian eta andropenian deseo sexuala gutxitzen da denborarekin desagertu arte. Gezurra. Gizonezkoen eta emakumezkoen deseo sexuala ez dute soilik hormonek gidatzen, faktore ugarik eragiten dute bertan. Batzuk aipatzeagatik norberaren biografia, baloreak, autoestima fisikoa, bikote harremanak. Menopausian garaian sartzen garela jakiteko badago gertaera bat garrantzitsua eta da hilerokoaren falta. Hau da, emakume bat hilerokoaren falta duenetik sekula gehiago ez daukanez, menopausia garaian sartu dela esan dezakegu. Egia da badaudela faseak, hau da, badagoela premenopausia, menopausia, markatuko lukeela gertaera horrek, hilerokoaren falta, eta gero posmenopausia. Garai guzti horretan zehar, ikusiko dugu aurrerago aipatuko ditugun aldaketak eta sintomak, guztian zehar. Naiz eta menopausia den hilerokoaren falta. Esango genuke aldaketak, eragiten dituen aldaketak direla, azkenean emakumearen gorputza hasten da progesterona eta estrogeno gutxiago sortzen eta horren ondorioz bere ovulategiak hasten dira uzten diote ovulatzeari eta horregatik ez dago hilerokorik, ez? Emakumearen organo genitaletan. Azkenean ez ovulatzeak egiten duena da emakumearen vagina moztea, pixka bat, bere umetokiaren paretak arintzea, eta horrek sortzen du normalean lubrikazio eskasa, lubrikazio gutxiago. Horregatik emakume asko kejatzen dira horretaz, badagolako prozeso hori, ez? Sintomei dagokionez oso zaila da eta denean bezala sexualitatean eta denean bezala garrantzitsua da aipatzea norbera ezberdina denez eta gizon eta emakume izateko modu ezberdina dugunez, norberak izango ditu bere sintomak, naiz eta badaude batzuk amankomunean denok ditugunak edo izan daitezkena berdinak, bakoitzak izango dituela bereak, baina azkenean garrantzitsuena da hori, hormona gabezi hori edo falta horrek eragiten dituela sintoma horiek bai menopausian eta aurreko eta ondorengo faseetan, ez? Zeintzuk izan daitezke sintomak, beroaldiak, badagolako depresiorako joera, ilearen ahultasuna, ahotsan aldaketak, holako sintomak. Eta baita ere dago hor bat izan daitekela deseo falta, deseo fisikoa, nolabait deitzeagatik, gutxitu daitekeela, Dena den aurrerago hitz egingo dugu horri buruz.
Garai honetan badago gizartearen sexualitatea ereduak, daukagun sexualitate eredua eta danak horrekin mugitzen garen eredu horrek ez du bat ere laguntzen edo esango genuke kaltetzen duela garai honetan sartzen diren emakumeak, ez? Adin askotan errepikatzen den gauza bat, baina egia da menopausia garaian emakumeek joera izan dezaketela gizentzeko berriz ere hormonek eragiten duten prozesu edo mekanismo batengatik, ez? Ze gertatzen da, hori daukagun eredua sexualitatearena da gaztea, polita eta izan dezaketen aldaketa horiek fisikoak, ez? Eta haien gorputzarekin edo bere gorputza konparatzea beste horiekin ez sentitzea komodo zure gorputzan, ez delako lehen ozena, ez? Eragin dezake halako nahigabea edo ongi ez egotea zurekin, zure buruarekin eta ondoren besteekin, ez? Beste alde ere ez, daukagun sexualitate eredua gaztea da, ez? Badirudi helduek ez daukatela sexualitatea eta hori jende helduak eta menopausian dagona ere onartzen du, ez? Niri ja ez zait tokatzen bezala esaten du, ez? Eta hor izugarrizko galera egiten du edo izugarrizko konzesioa ematen dio nolabait bera bakarrik usten dio gauza guzti horiek galtzeari, usten du albo batera bere alde hori, ez? Alde erotikoa, ez? Orduan nolabait hori helarazi digute, helduek ez daukatela eta menopausian sartzen garenean, hori ere niri ez zait tokatzen, hemendik aurrera eta listo, ez? Orduan hor kontuz ibili behar da gizarteak ematen digun ereduarekin eta benetan konektatu behar da, hori, ez? Zer nahi dut nik, plazerrarekin, zer eskaintzen didan guzti honek, ez? Sexualitateak zer eskaintzen dit eta gozatu, ez? Gero, emozio aldetik zaila da, ez? Baita ere, ez? Azkenean, menopausian sartzea esan nahi du zahartzarora saltua ematen ari zarela, ez? Eta ez da erresa, ez? Edo ez da erresa batzuentzat onartzeaz laizter zahartzaroan sartuko zarela. Batez ere, gizarte honetan zahartzaroaren daukagun ikuspegi ezezkorra dela eta, badirudi dena bukatu dela, ez? Eta horren ondorioz, ez? Balako beldurra eta tristura eman diezaiekegu sartzea menopausian, nolabait delako hurrengo pausa izango delako zahartzaroa, ez? Eta azkenik emozio aldetik ere esango nuke emakumearen arabera beti ere, baino emakume askok haien bizitza asko zentratu dute amatasunean, ez? Eta menopausia garaian hor bi faktore ematen dira, bat, ama izatearen falta hori, eta beste alde batetik, segurazki seme-alabak izan ezkero ere, badela garaia edo hasten direla nolabait haien bizitza egiten, ez? Orduan, pertsona hauek nolabait bizi izan duten haien amatasuna beren bizitzaren zentro bezala edo bakarra bezala, ez? Orain tokatzen zaie beste arlo batzuekin betetzea haien bizitza, naiz eta amatasuna garrantzitsua izan, nolabait betez, hutsune handia sortu daiteke, ez? Momentu honetan, ez? Orduan, horiek izan daitezke pixka bat hor topatu ditzakegun arazoak edo, ez? Deseoaren faltarekin lotuta baita ere, hor aipatu beharra dago gizartean edo, ulertzen dugu denok deseoa zerbait fisikoa bezala, hau da, nire genitaletan zerbait sentitzen dut, hori dela estitazioa, baina, jende guztiak nahasten du deseoa eta estitazioa, eta ez da horrela, deseo asko egon daitezke, ugari, bai? Eta estitazioa da fase bat, pixka bat aurrerago dagona.
Honekin esan nahi dut, menopausian sartzen den jendea, segurazki estitazio hori ez du izango hain erraz, hain azkar. Da zahartzarora prestatzeko beste salto bat, ez? Hor, estitazio ez da ematen hain azkar, baizik eta denbora bat eskatzen du, ez? Orduan, klaro, hau ez dugunean sentitzen, pentsatzen dugu, bueno, ez dauka deseorik, eta berriro ere resignazioz bizi dugu deseo falta hori, ez? Deseo ugari daude. Ez bakarrik deseo estitazioarekin lotuta, baizik eta deseoa bestearekin egoteko, deseoa nire buruarekin egoteko, deseoa mimito batzuk jasotzeko, mila deseo daude, hori hasteko. Eta bigarrena, deseoa faktore askorengandik eraginda dago, ez? Norberaren biografia, norberaren autoestima, gauza ezberdinak, ez? Orduan, guzti horien arabera, segurazki nire deseoa ere ezberdina izango da. Baina, hor badago gauza garrantzitsu bat, eta da deseoa entrenatu daitekela, ez? Esan nahi dut, nik nire burua konbentzitu dezaket, edo esan dezaket, bueno, bai, agian nire genitaletan ez dut hori sentitzen, baina ni ziur nago, hola, nire buruarekin harreman bat izan da, edo beste norbaitekin hasten naiz harremanetan, gero ondo geratuko naizela, pertsona horrekin konplizidade bat izango dudala, gustora egongo garela, biziko dudala zerbait atsegina, eta nolabait da entrenatzea, nire deseoa, ni horretan jartzeko. Ze azkenean hartzen dugu perezaren zea hori, ez, eta ez digu laguntzen, ze denok dakigu olako zerbait egiten dugunean, edo entrenatzen dugunean gure deseoa, gero, segurazki oso osasungarria izango dela niretzat, eta oso atsegina izango dela niretzat. Orduan, gero nola aurre egin guzti honi, lehenbizikoa esan duguna, ez? Ahaztu sexualitatea dela gazteen gauza bat, eta dolu egin sexualitate eredu horreri, ez? Lubrikazio falta eta hor sortu daitezken arazoekin, orain badaude garai batean oso ona, merkatuan gauza asko daudelako, bai direla lubrikanteak, bai direla jostailu sexualak, laguntzen aldigutenak, gure plazerra bilatzen, gure gabezioiek nolabait betetzen, eta hori guztiak aprobetxatzea. Eta baita ere, askotan, lubrikazio faltak ematen diguna da sarketarako arazoak. Momentu polita da, bikotean baldin bazaude, beste praktika batzuk, edo beste abaniko bat zabaltzea praktikena, esploratzeko, gozatzeko, plazerra lortzeko, bestearekin egoteko, Orduan, momentu ona da, sarketa ezin da egin, edo min ematen dit, edo ez nago gustora horretan, guazen esploratzera, bizi beharrean, ez dugu ezer egiten, guazen esploratzera beste modu batzuk, gure sexualitatea segurazki aberaztuko dutenak, Nik alde baikor asko ikusten dizkiot menopausia eta zahartzaroko sexualitateari, Alde batetik hori, orain arte emakumea beti kezkatuta egon izan da antisorkuntza metodoak direla eta ordunaldia, hor, sekulako alibioa eta libre sentitu gaitezke, eta gure harremanak lasai eduki ditzakegu, zeolako kezka eta ardurarik ez daukagu, hasteko, Bigarrenez esango nuke, seme-alabek eta garai horretan bizi dugun estresa, seme-alabak, lana, beti ere gure bizitza pixka bat azkar dijoala, eta horrek ez digu topaketa erotikoetarako edo nirekin harreman bat izateko eszenarioa jartzen, eta orain aldiz badaukagu, badaukagu gure burua zaintzeko denbora, badaukagu bestea zaintzeko denbora, eta momentu polita izan daiteke hori, depresari gabe gure burua zaintzeko. Azkenik nik uste emakumeen kasuan batez ere, naiz eta hori menopausia garaian aldaketa horiek direla eta autoestima falta bat izan, momentu batean marrapatzen gaitu bizitzan segurazki onartuta dugula gehiago gure gorputza, eta segurazki gehiago osatzen dugula beretaz, onarpen bat egon delako, gure gorputzarena, eta segurazki lasaiago goaz
txorakeria ondiri gabe hau polita izango da, ez naiz polita izango bestearentzat, hori pixka bat gainditu dugula eta badaukagula gozatzeko beste aukerak, aukera handiak. Gogoratu Zarazko sexualkularitza egoitza berrian, Zuberoa kalea 22 atzealdean, erabateko konfidentzialtasunez, zure kontsulta, bakarka edo bikoteka aurrez aurre egin dezakezula, telefonoz edo online.